Ikerre kondo esan da gura Aitorra gero nahi, soinatik jik nator. 24 urte dagot. Eta, hemendik aurrera daku 50 minutu zuen nire esauketako pini bat. Esperot nire bat ikustezuena guztaikia eta danon artean momentu bat pasaikia garai zaio nahi. Eta, urrengo kantua espezialki konfinamendu txar bat pasadan jentean dakoa. Kantuan gaixa da genero violentzia jasotzen dauen emakumeak eta edo sexu jasarpena jasotzen dauen umien dako. Beraz, espero du konfinamendu berri bat ezagia jente honen osasunatik. Ongietorri zure estutasunaren atarira, sarraia giltzaren oiuaz nahasida, konplazentziaren zulotik zure jobira, pauso bidira, ispiluari begira, itxasoa zintzilik zure begi banatan, desagertu nahiko zenuke euritantatan, harridura ikur-makurrak beti zalantzan, zinena zelatan. Egin.
dakit ikusten egongoa, baina gaur nire arreba baten eguna da, beraz, zorionako joan hemendik. Eta, bueno, urago kantu edan da. Kandelak piztu zen itzala eskatuz, hitzak itzali ziren jolasen tenpluek. Ase beharra dute mozorroarekin batera ropek, iesariekin zioten talumak nituen. Azala euki ordez, bi arroka bilutxik, bata bestea guztiz biguntzen doaz. Bitaupada korrika, plazerrari segika. Bularretatik bera bidaiatzen, iparrorratzak bezatzen, harripitxiaren aztarnak galdu gabe. Dena lehertu arte, zurrunbilotan azken sentitzen naiz. Atxakora pilatuz, sumendira biatu. Nere zilborra zure azalera iltzatuz, bizirau nahi nuke kolpez kolpe. Nere sustraiak zutan erre daitezen, zugan erro daitezen. Eskerrik asko. Bueno, kontzertuan erdialdera jaugaren hontan eskerrak eputen hasiko naiz. Lehenengo Oian ederreko jentiari, holako proiektazo bat aurrera eruatia ez dalako ez samurra, baina bai da biharrezkoa, ez? Azkenean gu, ez gehonak inork ezauketan eta holako proiektu berrixen biharra daku. Beraz, txalo bero bat Oian ederrei plaza beren mutiotik eta dut. Bigarren eskerrona, askotan kontzertutan hemen goixan gauzenok bestalian pasean dan entzuten du. Eta gaur egiz esan enabildes entzuten. Beraz, eskerrik asko errespetuatik, hau ez da lan samurra, una bakarri gatoz eta gure erantzukizun dena gure gain hartzen du, eta oso erraza zabiltza egiten gaurko kontzertu aurrera eruetia, beretan, jotxalo zuen buruei merezio zueta.
eta hirugarrengoz, ez dakit ze kamarara behitu, baina etxien zauzenei be, eskerrik asko horregotiatik, ze ez da errezabez, aholki batei pegauta, etxian kontzertu ikusten agotia zik, eskerrik asko zure be. Larrua zala, lurra zala, bailitzan zen biltzan, azazkalak iltzatua zegun sentiko intzan, deserrira eraman ezaitzatela erregutzen. Lursail hartatik atera zintuzten tiraka, begi guztiez zaude oraino lurrean botata, azazkaletako lokatzari ebazpenak eskatzen.
Gustora zauzegi? Eskerrik asko. Ni bai. Bueno, oro kantu da guztain maixatzu da YouTubeen dau. Bidaia dako izena. Eta, bueno, konta iken dau pikin bat, izpilu bat begira gauzela ez. Aber bestiak zela ikusiko nauen pentsaiken. Eta hola, ere ikitien dula gure personajiak kalera urten aurretik. Baina izpiluak oso importanti da dira, bai. Norbera bere burua ikusteko izpiluan, norberak hitz egiteko. Eta, bueno, azkenean saiatu bekela beste nortasun batera faten. Baina bidai bakarra barne bideak izan bideara eta ez beste nortasun baten bila fateko bideiak. Sartago baniztazu
nire sakonerara egingo dut bidaia. Nere arima preso duen kartzela hilkor hortara. Bueno, ja hemen denporatxoa goiaz, ja, ez da errakagoko da. Eta, bueno, urrengo kantua aurkeztia gurako neke, baina arte egon naizelako lako idazteko blokeo batekin denpora luzez. Eta oin bi asteko kontua da, eukinen elkarrizketo, konversazio bat oso interesantia eta oso placenteroa pertsona batekin. Eta, konversazio hortatik aspaldik poko partez kantu bat idatziot, beraz, niretako lanetxea, hau zuei orkezketia, eta, niri eta beste pertsoneri beste guztai jaixatzuen, espero baiet.
Urrengo kantua, beste agur bat eta plazer bat izan da hemen egotia. Espero Gasteizen nagoen urrengo aldixan ezagotia ni bakarrik, hemen egotia beste 4 pertsona minimo. Kontzertuan baldintzak bestatzuk izatea eta beste barik azken aurrena.
Eskerrik asko etortiaren, eskerrik asko Iker, Mikel, Iñaki ez dakit mendia duen, ez dut ikusi. Eskerrik asko zui danoi, nire ati konfietjaren egin lekurako eta urrengo noiz izaten den. Urrengo arte.
Begitxoiekin beratzen